Iepe goratu duela, ze bigarren mailan gaudela, bigarren unitatean. Aurreko bideoan zentralizazio parametroak azaldu ditugu, orain, indizeak azaltzea tokatzen da. Hau, iaz landu zan, hortaz indize bat zer dan badakizue, eta hortongo barria izango da, indizeak erabiltzea eskaintza kalkulatzeko. Gure helburu izango dire, 3 eta 4 adierazleak. 3 iaz landu dago, zati baten kalkulua, igoerak, berapenak, beti bere indizeak erabilita, hori iaz landu genuen, eta hortongo barria izango da 4 adierazle hau. Indizeak erabiltzea eskaintzen egokitasuna aztertzeko. Edo eskaintzen artean konparaketak egiteko. Azken batean, eskaintza desberdinak egongo dira, eta zuek aukeratu behar dozue, zuon testungurerako egokiena. Guazen. Hemen daude, iazko estekak, hau iaz landu zan, orduan hemen dago iazko azalpena, laurpen moduan, 5 adibide landuko ditugu. 3 adibideetan igoera bat ingo dugu, igoera bat aplikatuko dugu, eta beste bietan berapena bat. Vale? Gogoratu, bai igoera eta bai berapenetan. Guk espadaukagu igoera bat eta espadaukagu berapen bat, guk produktu horren 100% orainduko dugu. Eta indizak ulertzeko hortik abiatu behar zarete. Gure referentzia zer da? 100%. Hori baita ordainduko duguna. Gero, igoera bat badago, 100% horreri igo behar diogu igoera. Adibidez, 130ko igoera bat badaukagu, gure referentzia bada 100%, guzen bat ordainduko dugu azkenean produktu hori 150an ordainduko dugu. Gure referentzia da 100% gehiago eta 10. Azken batean, zenbat aldiz gehiago ordainduko dugu? 1,3 aldiz gehiago. Hau, 100 hau, zenbaki hau, 10 1,3 aldiz. Hortaz, hasierako baino zenbat aldiz handiago izango da azken emaitza? 1,3 aldiz handiagoa. Hori da indizea. Zenbat aldiz gehiago ordainduko dan produktu bat. Bai? Igoera bada 100%, azkenean zer ari gara egiten? 100% gure referentzia, gehi 100% igoera 100%. Hau, 10 2, hortaz zenbat aldiz biderkatu behar dugu? 2 aldiz. Bider 2 egin behar dugu. Produktu hori azkenean ordainduko dugu, hasierako prezioaren 2 euro ordaindu behar ditugu, azkenean igorarekin 4 ordaindu beharko ditugu. Produktu baten prezioa bada 10 eurokoa, azkenean kasu honetan 20 euro ordaindu beharko ditugu. 10 bider 2, 20. Igoera dala 100%, gure referentzia 100, 400 aldiz ordaindu beharko dugu, hortaz 4 aldiz handiago izango da prezioa. Bider 4 egin beharko dugu. Bai? Berapenetan ere, bardina gertatzen da, baina kasu honetan, berapen baten aurrean gaudenez, eta gure referentzia danez 100%, kenketa bat egin behar da. 150ko berapena dagoela, gure referentzia 100%, 130 ordainduko dugu. Hau da, hasierako prezioa baino, 0,7 aldiz gehiago. Kasu honetan, 0,7 bategaz biderkatu behar dugunen, azkenean prezioa txikiago izango da. Bigarren adibideotan, 150ko berapena eukiko dugu, hortaz, 150 gure referentzia 100, 150 ordainduko dugu, 0,5ekin biderkatu behar dugu hasierako prezioa. Bai? Eta beti gogoratu, berapena dala, berapenari dagokion indizea dela 0 eta 1 artean dagoen zenbakia. Berapena ezin da izan 1,7. Azteko zentzurik. Gure referentzia bada 100 edo 1, azkenean produktu batek ez badauka igoera eta berapenik, produktu horreri tokatzen jakon indizea bat izango da. Bat baino txikiago baten aurrean gaudela, orduan berapen baten aurrean gaudela. Bat baino gehiago, igoera baten aurrean. Gure indizea dela 0,7, hortaz, 150ko deskontu auki dau produktu horrek. Gure indizea dela 1,55, horrek zen nahi dau, 1,55 bada, 1,55ko igoera auki dau produktu horrek. Bai? Indizek balio du modu eraginkor batean eta modu arain batean igoera eta berapena kalkulatzeko. Honen helburua, eskaintzak ulertzea. Eta eskaintzen artean, okien aukeratzea. Goazen adibidera. Hemen 3 eskaintza eukiko ditugu,
Zu jatetze bateko jabea zara, eta postontzia eriki, eta hor egon dire, 3 iragarki. 3 eskaintza. Lehenengoak esaten du, bigarren alea, 105 deskontua duela. Bigarren eskaintzak esaten du, eraman 3 eta 2 ordaindu. Eta hirugarren eskaintzak esaten du, hirugarren aleak duela 190ko deskontua. Bai? Kasu honetan, zuk jatetzean, 9 pote inguru gastatzen dituzu. Orduan, zure kalkuluak egingo dituzu 9 pote hoiekiko. Egia da, hau ez dela beharrezkoa. Batzutan ez dugu eukiko pote kopurua. Eta hortaz, eskaintzetan, kalkulatu beharko dugu, ale bakoitzeko zein dan egokiena. Bai, kasu honetan 9 ditugunez, kalkulu guztiak 9 egingo ditugu. Lehenengo eskaintzan, bigarren aleak 105ko deskontua. Bigarren aleak 9 erosi behar ditugunez, edo 9 hartu behar ditugunez, kasu honetan, eskaintza honetan 8 bakarrik hartuko ditugu. Eta gero beste ale solte bat hartuko dugu. Hortaz, jatorrezko prezioan hartuko ditugu 4 pote, 8 hoiekin, eta solte geratzen dena, 5 pote jatorrezko prezioan, eta gero 4 bote 105ko deskontuarekin. Gogoratu azkenean 9 pote dienez, 8 hartuko ditugula oferta honetan, 4 ordaindu eta beste 4 105ko deskontuarekin, eta beste bat solte. Hortaz azkenean, konputu globalean edo, hartuko ditugu 4 gehi bat 5 pote jatorrezko prezioan, eta gero beste 4 pote egiko dute 105ko deskontua. Indizetara bagoaz, 5 pote hauek 5ko emango dute, eta 105ko deskontuarekin dauden 4 poteak, 4 bider 0,5, 3. 5 gehi 3, 8 izango da lehenengo eskaintzaren indizea. Horrek zen nahi du, lehenengo eskaintzaren indizea 8 izanik, 8 ale ordainduko ditugu, 9tik. Pote bat egiko dugu doain. Edo pote bat ez dugu ordainduko. Bigarren eskaintzan, eraman 3 eta 2 ordaindu. 9 ditugunez, zenbat aldiz hartuko dugu eskaintza hau? 3 aldiz. Hartuko ditugu 3, 3, 3, 3 aldiz eskaintza hau. Eta ordainduko dugu 2, 4 eta 6. 6 ordaindu. Bai? Eskaintza honetan, azkenean, 3 hartu, 2 ordaindu, 3 hartu, 2 ordaindu, 3 hartu, 2 ordaindu. Azkenean hartu ditugu 9, eta ordaindu ditugu 2 gehi 2, 4 gehi 2, 6. Gure indizea 6 izango da. 6 9tik. Hortaz, bigarren eskaintza honetan, 3 eramango ditugu doain. Eta bukatzeko, hirugarren eskaintza, hirugarren aleak 190ko deskontua. 9 pote erosi behar ditugunez, hirugarren eskaintza hau 3 aldiz hartuko dugu. Hortaz, 2, 4, 6 ale erosiko ditugu jatorrezko prezioan, 2, 2, 2, eta beste 3ak 190ko deskontuarekin. 190ko deskontua da 3 bider 0,3 ordaintzea, eta lehengo 6ak, jatorrezko prezioan dauden 6ak, 6,3 aldiz ordainduko dugu. Hau da, azkenean eukiko ditugu edo ordainduko ditugu 6,3 ale, bai? Eta geratzen diren 2,7 aleak doain izango ditugu. Hortaz, 3 eskaintzatik zein da indize txikiena duena? Bigarrena, zein da guri edo guri testunguruan, 9 pote honen testunguruan komeni zaiguna? Bigarrena. Zenbat aurreztuko dugu? Kontuan hartuta indizeak, lehenengo eskaintza 8 ale ordainduko ditugu. Hortaz, jakinda, hasierako prezioa zein dan, hemen jartzen da, bakoitzaren jatorrezko prezioa 2,60 dela, 8 bider 2,60, 20,80 euro ordainduko ditugu, 9 potengatik. Bigarren eskaintzan, biderketa izango da, 6 bider 2,60, 15,60, eta hirugarren izango da, 6,3 bider 2,60, 16,58. Gero izango zen, konparaketak egitea. Zeinetan ateratzen dugun, edo zeinetan ordaintzen dugun, diru gitzi hau, edo gehiago. Bigarren adibide honetan, bai, kontrakoa egin behar dugu. Hau da, hasierako prezioak kalkulatu behar dugu. Badakigu 14,90 euro ordainduko dugula, eta deskontua dela 129koa. Deskontua 129koa izatea, zesan nahi dau? Gure indizea izango dela 0,71. Bai? Orduan, kontuan hartuta 14,90 euro ordaindu dugula, zatiketa bat egin behar dugu. Lehen biderketa bat egiten genuen.
6,3, bueno, kasu honetan, indizea da basan sortzi, bai, sortzi, bider, 2,3. Kasu honetan, gu badakiko azkenengo prezioa. Orduan, zatiketa bat ingo dugu. Azkenengo prezioa, zati, indizea. Eta horrela horretuko dugu, zein den, hasierako prezioa. Bigarrena eskaintza honetan, 20 euro eta 1,28,50 deskontua bardin. 1,28,50 deskontua zer nahi dau, indizea dela 0,715. Orduan, egingo dugu bukaerako prezioa, zati indizea, eta horrela horretuko dugu jatorrizko prezioa. Hemen, gu hasieratik jatorrizko prezioa daukagu, eta orduan biderketa izango da jatorrizko prezioa bider indizea bardin bukaerako prezioa, kasu honetan jatorrizko prezioa ez daukagu. Orduan egingo duguna da zatiketa. Bukaerako prezioa, zati indizea. Kasu horretan, lortzen ditugu jatorrizko prezioak.